Arrasaten gaude, zuek Txatxilipurdi elkartea zarete, eta zuen burua aisia hezitzailea euskeraz bezala definitzen duzue. Zer garrantzi du aisialdiak euskararentzat? Hombre, aldatetik aurre eta gaztien garapenean bidian edo, nik uste dut aisialdiak badaukola eurengan berezko garrantzia, eta hortan lagundu egiten dut, Gupe hezkuntza ez formalian apostu egiten dugu, eta uste dut eskolaz aparte gauza asko ikasi aldiela, eta horre gainera euskeraz ikasten baditzugu, Eta hori zehazki nola egiten da? Hombre, adibidez, guk udal ludotekak kudatzen ditugu, eta dala gutxi hasi ginen, aurre eta gaztiei hitza ematen, eta asanbladeen bitartez hasten gara funtzionatzen, eta bestalde batetik, lau pareten artetik urten iten gara, kanpo espazio hori erabiltzen hasten gare, plazak diela, kaliak diela, eta holan bebai aurrek eta gaztek ez daude bakarrik euskera eremu itxi batzukin lotzen, baizik eta kaliakin bebai lotzen dago, Eta adibide moduan jartzeagatik, Arrasateko auzo baten kokatuta dauen ludoteka baten, Usaetxe plazan hain zuzen be, hor proposatu genien aurrei, ea zelan gustoko jakien plaza hori betetia, azken finean plaza hori utzik eta nahiko iluna baita. Eta hortan aur bakoitzak bere plazan irudikatu zauen bere plaza ideala edo. Eta gero boskaketa bat egin zen danon artean, eta gometxen bitartez, gustokoena zaukena boskatzen zauen. Eta irabazlea izen zen, laberinto bat eta altidolina bat egon behar zauela plaza horretan. Orduan, horrek ekarri zauen beste eragile batzukin harremanetan jartzia, eusukidiekin harremanetan jartzia, eta dana lotu zanean, dana berbein da zauenean, material berzeklatuekin laberintua osatu egin nuen, bai hezitzaile, aur, gazte, auzokide, familia eta danen artean. Eta orduan hor ikusten da, bintzete aurrak euren hitza kontutan hartuta eta nahi erantzuten be, euskeraz nik uste dut eurentzat bai beste pixu bat hartzen dagoela hizkuntzak. Orduan hezitzaileek eta begiralek suspertzailea ere izan behar dut, ezta? Hori da, eta suspertzaileez gain nik uste dut eredu be badiela, Eta nik uste dut euren hizkuntza prozesu horretan eragin handia engeikela. Eta hezitzailez garenok? Azkenean helduok eta hezitzaile danok, gare aurren eta gaztien eredu, Eta nik uste dut erreferente be ereduaz gain erreferente be izan bigarela, autu pertsonal baten behar dugula hizkuntzakin eta guk segunta ze jarrera hartzen dugun hizkuntzakin, azkenean gure ondorengoek jarrera bat edo beste hartuko dago.